kopuruz, bai kalitatez, kopuruz hor daude egin dituen marrazki txiki guztiak. Hurbiletik ikusita ikusiko duzuen liburua da oso zaindutako edizio bat, Maiteren ilustrazioa dira zoragarriak. Eta berak esaten du, saiatu dena egiten dela ez hainbeste ongi marraztea, baizik eta pozik marraztea. Eta gustatzen zait asko nola esplikatzen duen berak nola enfokatu dituen marrazkiak, zen hori, ikusten da, berak esaten du, berak estilistikoki beste dozein enkarru izan balitz, zirriborro puntuan leudekela usteko luken marrazkiak liburu honetarako iruditu zaiola zirriborro puntu hori mantentzea polita zela jolasaren parte den neurrian, ez? Eta hor daude bere irudiak osotasun bat eskaintzen dutenak, irudi txiki bat poema bakoitzeko, eta gero badaude bi horri hartzen dituzten ilustrazio batzuk ere bai. Ikusten duzu, zoragarriak dira eta puntu ez dago asko gehiago esaterik.